lehenengo Italiarekin hasiko gea, Ekai Txapaztegi filosofia irakasleak emango duna. Ekaitzi eskerrak eman nahi dizkiot, planteatu genionean gaia, genekien lantegi zaila zela. Jardunaldi osotasunean kokatu nahi genuen, eta proposatu genion gaia zen herrigintza eta unibertsitatea. Berak zorionez baietz esan zigun, baina aldaketa batekin. Eta da, plurala jarraizula eta herrigintzak eta unibertsitate sistemak. Hori da hitzaldiaren izenburua, Ekai ezagutzen ez duzun nontzat EHUn irakasle eta ikerlaria da, filosofia inguruan, bere ibilbidean ukide izateaz gain aspalditik baita ere ezagutu ditu beste unibertsitate sisteman, Kalifornian eta Mexikon, eta aditutakoa da herrigintzako hainbat proiektutan. Beste digabe, mila esker eta zurea da hitza. Eskerrik asko, Iñaki. Ondo entzuten da? Bai. Eskerrik asko UEUri, gonbidapen honegatik. Niretzako Iñakik esandako trajektoria oso bateatik, UEUrekin eskuz eskuin bat urtetan lanean eta UEUko zailkide bezala. Oso gore bada, gaur hemen egotea ez dakit oso ondo zer egiteten. Baina, Iñaki gonbidapenakin etortzen danean oso zaila ez ezatea. Eta oso apal nator. Planteatu zidan galdera da... Planteatu zidan galdera hor daukazue, nola irudikatzen dezu Euskal Unibertsitatea 21. mendean? Gertuago. Nola irudikatzen dezu Euskal Unibertsitatea, Euskal Unibertsitate proiektua 21. mendean. Eta jardunaldi honen testu inguruan, akademiatik herrigintzara eta herrigintzatik akademiara, ulertu daiteke galdera hori nola hurbildu herrigintza eta unibertsitatea. Herrigintza ulertzen badugu eraldaketa sozialaren perspektibatik, konkretuago izan daiteke galdera, nola egin unibertsitatea eraldatzaileagoa. Adibidez, nola egin unibertsitatea feministagoa. Gero jendartea feministagoa izan dadin, adibidez. Edo inklusiboagoa, edo... Eta gu geuk adibidez, UEUko filosofia sailetik, urtengo ikastaroietako bat antolatu dugu, filosofiatik ezabatutako emakumeak. Piskate, filosofiaren ikaskuntza misoginiko hori, esain misoginikoa izan dadin, piskat hausnartzen hasteko. Eta esan diatenez, matrikulazioa oso ondo dijoa, egia 50 lagun matrikulatu zaizkigu ikastaroa. Josia Zurmendi katedra eta Agora elkartearekin batera egin dugu ikastaro hori, eta pozgarria da, oraindik ikuste horrelako gaiak landu daitezkela eta lantzen dianean erantzun badagoela. Hala ere, herrigintza ulertzen badugu Euskal Herrigintza bezala, hausnarketa orokor hori ainguratzen baldin badugu testuinguru hontan, gure testuinguruan, galdera beste era bat ere planteatu dezakegu, nola indartu dezake Euskal Herria, nola indartu dezake Euskal jendartea, nola indartu ditzake gure borrokak, daukagun unibertsitate sistema konpleju honek. Nola indartu unibertsitateak epistemikoki eta teknikoki egin dezake. Behintzat, hori da, nire behintzat gehien interesatzen perspektiba. Unibertsitateak Euskal Herria epistemikoki eta teknikoki indartzea 21. mendeari aurre egiteko ezagutzaren bitartez. Eta ezagutza hemen oso modu malguan eta zabalean ulertu daiteke. Euskal Unibertsitateari hor jartzen dute bezala, Euskal Unibertsitate sistemari dagokio Euskal Herria epistemikoki indartzen. Perspektiba horretan. Nola egin hori, ez ditut nik erantzungo galdera horiek, ze gainditu egiten duten, nabarmen, baina bin ideia nagusi
gustatuko litzaiake botatzea hausnarketarako, eta lehenengoa da Euskal Herrigintza ezin daiteke ulertu singularrean, ez da singularrean ulertzen. Euskal Unibertsitatearen norabidean gutxienez 4 herrigintza familiek egin dute lan, bakoitzak bere azpimarrekin eta bakoitzak bere tokitik, orduan, analizi hori egitea komeni da. Eta bigarrena, 4 herrigintza familia horiek bere aliantza, oendala 40-50 urteko aliantza hori berriztatu, esan du Kepak, berritu, berrasmatu beharko lukete, Euskal Herrigintza epistemikoaren norabidean jartzeko Euskal Unibertsitate sistema. Beraz, hor badaude, herrigintza familiak, aliantza, Euskal Herrigintza epistemikoa, horri buruz da, horri buruz jardungo naiz datozen 25 minututan. Euskal Unibertsitateari dagokionez, proiektuai dagokionez, 4 herrigintza familia bereizi daitezkela uste dut, eta 4ko sailkapen hau da nire proposamena, behin-behinekoa, baina didaktikoki ondo funtzionatzen duela iruditzen zait, bakoitza Jose Azurmendiren liburu banatan oinarritzen dalako. Filosofo bezala, Jose Azurmendi ekarri behar nun. Lehenengoa da, herrigintza estatugile euskaraduna. Eta hori, jasoko litzake oraingo gazteeroak liburu honetan. Eta hauek Euskal Unibertsitatea nazionala irudikatuko dute, Europako gainerako nazio estatuek dauzkatena bezalako unibertsitate bat nahiko dute Euskal Herriantzat. Bigarrena, herrigintza akademiko instituzionala, eta hori jaso daiteke oro har hartuta liburu honetan, Jose Azurmendiren beste liburua, Carlos Santamariaren pentsamentua izan daiteke. Eta hauek ikuste dute Euskal Unibertsitatea, euskera progresiboki txertatuko duen masa unibertsitate homologatu bezala. Hirugarrena izan daiteke herrigintza kooperatibo hezitzailea, eta liburu izan daiteke El Hombre Kooperatibo, Jesus Maria Arizmendiarrieta. Eta hauek, Euskal Unibertsitatea irudikatuko dute kooperatiben proiektu emanzipatzailea elikatuko duen unibertsitate bezala. Eta azkena, herrigintza familia edo azkena, eraldatzaile kritikoa. Eta hau izan daiteke, oroar liburu honetan, azken egunak Gandiagarekin, liburuan agertzen den teologia politiko horren baitan, atmosfera horren baitan, hauentzat Euskal Unibertsitatea izango da unibertsitate herrikoia eta kritikoa. Beraz, gutxi gora bera, 4 liburu, gutxi gora bera, Txillardegi, Santamaria, Arizmendiarrieta eta Gandiaga, Txillardegi, Santamaria, Arizmendiarrieta eta Gandiaga, 4 gizon, 3 gipuzkoar bat bizkaitarra, eta garai hartakoak, edota praktika politikoaren tipo idealetan irudikatuta politikaria, kudeatzailea, kooperatibista eta aktivista. Beraz, ideia da, garai hartan, oindala 40-50 urte, horiek denak onartzen zutela Euskal Unibertsitatea proiektu bezala, bakoitzak bere erara hartuko duen arren, bere kezketatik proiektua. Guztiek bultzatuko dute Euskal Unibertsitatea, eta herrigintzaren erdigunean jarriko da Euskal Unibertsitatea sortzea, egitea, eraikitzea, antolatzea. Beraz, badago proiektu komun bat, gutxi gora bera Carlos Santamariaren esaldi ezagun honetan jasotzen dana, eta da Euskal Unibertsitate bat behar dugu, Euskal kultura euskeraz irakats dezana, eta haren alma mater izan dadin, ezta? Hemen, Euskal Unibertsitatearen ardatzean euskera jartzen da, baina euskerak esan nahi du edo gordetzen du edo identifikatzen du Euskal Herria. Beraz, Euskal Unibertsitatea da, unibertsitate erdigunean Euskal Herria jartzen duen unibertsitatea. Definizio horretan, falta da ordia, Euskal Herria eta euskera egiteke daudela, dela 40-50 urte, eta hori gero beranduxeago jasoko du Pedro Miguel Etxenikek, eta hor, bukaeran, un planteamiento correcto de la Universidad Vasca, además de una buena universidad, debe incluir la especificidad vasca, tanto en la referente a la lengua como al hecho de que es la universidad de un país
que desde difíciles equilibrios tiene que construirse política, cultural y socialmente. Egiteke dagoen herri batean, herrigintzaren proiektu komuna herrigiletza da, Euskal Herrigiletza. Euskal Unibertsitatea funtsean guztientzat da unibertsitate Euskal Herrigilea. Euskal Herria egiten laguntzen duen unibertsitatea hori da proiektu komuna. Eta adostasun hori gero, dozentzian, ikerketan eta kultura transmisioan ere, ez da izango adostasun ideologiko bat, gero programatikoa ere izango da, ezta? Hezkuntzaren, ikerkuntzaren eta kultur transmisioaren alorrean. Baina bakoitzak bere azpimarra jarriko dizkio, eta prozesu historiko hori nola jundan izateko, hor ikerketa empirikoa behar da, eta tesi doktoralak idatzi beharko liake evoluzio horren inguruan, ez da nire lana, ez dut uste inor egiten ari danik, baina eskema orokor gisa, importante iruditzen zait, bakoitzak nola ulertzen duen hiru kontzeptu nagusi, eta da Euskal Unibertsitatea bera, hezkuntza eta Euskal Herrigintza. Ze familia bakoitzak ezberdin ulertuko du. Orduan, lehenengoa, familia estatu gile euskara dunak, ezta? Euskal Unibertsitatea ulertuko unibertsitate nazional bezala, euskeraz eta nazio egituratzaile izango gana. Nazio egiturak behar ditugu, estatu egiturak behar ditugu. Beraz, estatu egitura bat planteatzen du. Hezkuntza nazio erreprodukziorako bitarteko ezinbestekotzat duenez, hezkuntzak euskaldun belaunaldi berriak sortu behar ditu, beraz, proposamena esentzialki politikoa da. Politika zentzu klasikoan. Euskal Herrigintza da estatugintza. Euskal Herria egiteko beste estatu egiturak behar dielako unibertsitate nazional bat esateako. Beraz, Euskal Errepublika izango bagenu bezala, kasu horretan eukiko genukeen unibertsitate nazional bat irudikatuko luke, eta horretara hurbiltzen dana da Euskal Unibertsitatea. Beraz, praktikan esan nahi du, hasieratik euskeraz funtzionatuko lukela, proiektu soberanista bati aspiratuta, eta hortik eratortzen dira, Euskal Unibertsitateak idealki izan beharko lukela unibertsitate erabat soberanoa, erabat autonomoa Madrid edo Parisetik, 7 lurraldeak hartuko lituzkena, kurrikulum propio batekin, langileria propio batekin, araudi propio batekin, ebaluazio sistema propio batekin, eta agian epistemologia propio batekin ere. Euskal esperientziatik pentsatuko duena mundua. Bigarren familiak Euskal Unibertsitatea irudikatuko du masa unibertsitate bezala, homologarria, zientifikoki homologarria eta erakunde bezala homologarria, eta zabala. Euskera progresiboki sartuko duna baldintzen arabera. Hezkuntza aberastasun mota bada, ondasun mota bat, inbertsio bat, jendartean ondo banatu behar dana, horregatik nazioartean homologarria den masa unibertsitatea behar da, ahalik eta euskaldun gehienek goi mailako ikasketak modu eskuragarrian jaso ditzaten. Euskal Herrigintza, hauentzat, da baliabideen administrazioa. Administratiboki banatu beharreko baliabide importantentzat daukate zientzia kompetentzia. Beraz, praktikan Euskal Unibertsitate bultzatzeak esan nahi du lege testu inguruaren aukera guztiak baliatzea, rankinetan altu emango duen unibertsitate ikasketa eskuragarriak eskaintzeko. Ikertzen duena, kalitatezko dozentzia merke eskaintzen duena. Eta marko hori dut. Hirugarren familia, kooperatibo hezitzailea, hauek Euskal Unibertsitatea ulertuko dute unibertsitate kooperatibo bezala, erantzuletza eta ekintzailetza bultzatzen duen herri heziketa bultzatzen duena. Hezkuntza, praktikan oinarritutako ikaskuntza da, lan indar kualifikatua sortzera bideratuta dagoena, ardurak hartzen dakien herri heldu bat sortzeko norabidean. Beraz, Euskal Herrigintza autoeraketa bidez lortzen da, ezte eta heltze prozesuak ekartzen dituelako ekoizpen bitartekoen jabe izateak. Euskal Herrigintzak laguntzen du jabetza modu arduratsuan garatuko duen herria formatzen. Bai teorikoki formatzen eta bai praktikoki formatzen.
Beraz, praktikan, Euskal Unibertsitateak heldutasun intelektuala, ardura eta ekintzailetza bermatu behar ditu lurraldeko eta eskualdeko sare produktiboarekin eta proiektu errealekin lotuta dagoen ikaskuntza jarduera praktikoen bitartez. Perspektiba honetatik ere, euskera, zaindu beharreko altxorra baino edo nortasun baten simbolo baino, erabili eta hobetu beharreko beste tresna edo teknologia da. Laugarren familia, eraldatzaile kritiko, hauek Euskal Unibertsitatea ulertuko dute herri unibertsitate kritiko bezala, hezkuntza kontrol sozialerako, disiplinatzeko eta sumizioa bultzatzeko erakunde arriskutsutza hartuta, susmopean jarrita, akademia urruti mantendu behar da, merkatutik, boteretik eta baita zientzia hegemonikotik ere. Herrigintza, herritar ezigaitzak sortzea da, paradogikoa da, baina denok ulertzen dugu. Injustiziak borrokatzeko alorrez alor, baita unibertsitatearen baitan erreproduzitzen diren injustiziak ere. Bueno, pues, teologia politiko horretan, praktikan, programa bat planteatze dute, heziketak zapalduekin eta pobreekin bat egin behar du, herrixeak ere badauka ikasteko eskubidea eta beharra, baina ikasketa ez da goitik beherakoa, horizontala da, ezagutza lokala da eta barreiatuta dago, eta beraz ez dago irakaskuntzarik, ikasketa multidirekzionalak bakarrik, herri jakintzak zientziaren pare balioztatzen dira, mitoak, sustraiak, tradizioak, abestiak, kondairak eta alakoak jasoko ditu. Beraz, ikusten da, lau modu ezberdin ulertzeko Euskal Unibertsitatea, ulertzeko hezkuntza eta ulertzeko Euskal Herrigintza, eta orduan bakoitzak Euskal Unibertsitate proiektuari bere nondik edo bere emango dio, ezta? Batzuk ulertuko dute euskeratik egin behar da, besteak ulertuko dute administraziotik egin behar da, besteak ulertuko dute autoeraketatik egin behar dela, eta besteak ulertuko dute kontzientzia etikotik egin behar dela. Toposak. Bueno, ez naiz, ez dut hemen asko sakonduko, gero jarraitu dezakegulako, baina bakoitzaren tokiak, ekarpena nondik egin duten, ze ekarpen egin duten, eta bakoitzak ze familia osatze duten, edo ze familia tipo osatze duten ere ezberdina da. Halare, hiru gauza esango ditut, hemen, lehenengoa da, familia kooperatibo hezitzaile horrek lortu du unibertsitate bat sortzea. Mondragon Unibertsitatea, hori sekulako egitzi. Bigarrena, esango nuke, herrigintza akademiko-administratiboak edo, gaur egungo EHUren forma eta garapena ulertu nahi bada, tribu horrek egindako lana, aztertu behar da gertutik, ezta? 80. hamarkadan zituzten arazoak, eta gaur egun, ze irtenbide bilatu izan dizkien urteetan, ezta? Irakasle gabezia, aldaketa demografikoak, akreditazio sistema guztiak, nazioartekotzea, oreka territorialak, euskera ia gradu guztietan sartzeak, mobilitate kontuak, ebaluazio irizpide propioak txertatzen jutea. Hor badaude garapen bat oso kontuan eta oso aintzat hartu beharrekoa azkenengo urtetan, bere imperfekzio guztiekin. Eta hirugarren ideia esan nahetena, eta hor ikusi duzue hor jarri pixkat diskutuan oraingo gazteeroak hori lehenengoa, eta da intuitiboki edo baneukan ideia lehenengo herrigintza familia horrek, estatu gile, euskaraduna, azken aldian, azken urtetan, erabat apalduta dagola. Eta horrela nebilela eta hitzaldi hau prestatzen feedbackak jasotzen, iritsi zaitzaidan nire eskutara Agirre Zenterrek egindako azterketa bat. Agirre Zenterri egin zioten Josu Amezagata, Nelarrinaga eta Nintza Odriozola eta horiek egindako azterketa bat. Eta hor, ohartu naiz hiruko sailkapen bat egite dutela. Hiru diskurtso identifikatzen dituzte, 25 elkarrizketa kualitatibo egin ondoren, 25
azterketatu goien ideiak jaso dituzte 3 diskurso motatan. Eta kuriosoki falta dana da, estatugile euskara erdigunen jarriko gune, beraz, nire intuizio hori, bueno, pues, nonbait, diskursoan falta da behintzat. 2018ko diskursoetan, erreferentzia hori galdu da. Eta beste intuizioa da, diskurso hori eratzen zan guneak eta tokiak eta bar, hartuak izan diala, laugarren herrigintza familia honegatik, pixkat eraldatzaile kritiko horrek, nola baite, okupatu dula espazio diskursibo hori. Orduan, galdetu dezakegu, ea Euskal Unibertsitatea badaukagun, 40-50 urte, lau familia lanean, batzutan elkarrekin, bestatutan elkarren kontra, bestatutan gatazketan, eta resistentzia handiak jasotzen inguruan, ze hauek dira Euskal familia herrigintzaileak, Euskal herrigintzaileak, baina unibertsitate sisteman badaude Euskal herrigintza gaizki ikuste duten indar handiak ere. Orduan, dinamika horietan, badaukagu Euskal Unibertsitatea, eta, nire intuizioa da, segun hori galdetzen diozun, batek esango du baiet, besteak esango du ezetz. Arrazoi ezberdinegatik. Baina hori baino importanteago da, antzua dela, kateatzea debate horietan gaur egun. Ze galduko ditugu aukerak, bat, rekonozitzeko egindako ibilbide osoa, eta bi, gaur egun daukagun egoera honi nola baite zukua ateratzeko, ezta? Orduan, proposatzen ari naizena da, nola baite, lau Euskal Herrigintza familia horiek, Euskal Unibertsitatea edukidutenak proiektu bezala, berraliatzea edo. Berriro rekonozitzea elkar. Eta hori ez da erresa, ze nola jarri horrelako ezberdintasunak dauzkaten familia edo pentsatzeko moduak elkarrekin zentzu baten norabidean. Ze ezberdin ulertze dute hezkuntza, ezberdin ulertze dute politika, ezberdin ulertze dute buru jabetza, ezberdin ulertze dute boterea, eta batzutan oinarri etikoak ere ez dituzte partekatzen, ezta? Ni ez nitzake pesimista izango, ze aliantzak edo saretze batzuk behintzat ikusten dira ematen diala, ezta? Eta hemen adibide batzuk argiak agertu dira, Iker Gazte adibidez, ezta? Euskal Herri mailako ikerlari gazteak biltzeituna, unibertsitate guztitakoak, eta euskera hutsez, ezta? Edo Arantzazula, ikerketa proiektu bateratua bultzatze dituna, 3 unibertsitateen artean, Euskal Herriaren erronka estrategikoi aurre egiteko, edota sortu berri dan Joxe Azurmendi katedra Euskal Pentsamentua lantzeko, edo isa taldeak, egin duen hamarka hauetako lan izugarria, Euskaltzaindiakin, Euseikin, Eluiarrekin, eta bar, ezta? Edo Gezki institutuak, nola lantzen du ekonomia soziala eta eraldatzailearen esparru horretan dabilen jendearekin dituzten elkarlanak, edo UEU, ezta? Unibertsitate kanpoko erakunde izan arren, edo unibertsitate sistema barruan dagona, ezta? Masterrak, gradu ondokoak, ematen, ikastaroak antolatzen, inguma datu basea, Iker Gazte bere antolatzen, edo Jaki mezelako espazioak, behin da berriz mintegiak eta kongresuak antolatzen unibertsitateekin elkarlanean eta bar, ezta? Beraz, sistemak eta sareak hor badaude lanean, aktiboak, bertakoak eta perspektiba Euskal Herrigile esplizitua daukatena, ezta? Kontua da, herrigintza familia horiek erreaktiboki funtzionatu dugula. Eta orduan falta da, praktika ez koordinatu multzo erdi kaotiko, erdi voluntarista, erdi prekario eta batzuetan zigortu horiek, praktika kontziente eta balioztatuetara pasatzea. Orduan, kontua da, mundu aldatu da eta gu aldatu gara, azken 50 urtetan. Hori datua, ezta? Eta pixka bat, hor daukazue albo batean, proiektu komuna, ezta? Carlos Santamariak, Euskal Unibertsitatea ulertzen da, unibertsitate Euskal Herrigile bat bezala, baina Euskal Unibertsitatea irudikatzeko orduan, bere ezaugarri deigarrienak arretera matei dute, eta bere ezaugarri deigarrienak zein da, eraikin bat, 6 hizkuntza erabiltzen da,
Ze autoridade forma dauka, botere forma, edota tituluak emate ditu, beraz, behar da, hori reproduzitzen duen unibertsitate bat, eraikin bat, euskera hutsez izango dana, titula, baina horrek galtzen duen ere ustez, unibertsitatea definitzea ez bere ezaugarri deigarri edo fenomenologiko egatik, baizik eta bere funtzio sozialegatik. Eta bere funtzio soziala da, jabekuntza epistemikoa. Unibertsitatea da erakundetze modu bat, zeinak bere funtzioa daukan, epistemia edo ezagutzaren jabe izatea edo ezagutzaz jabetzea. Eta orduan funtzio pixkat abstraktuago hori erdigunean jarri beharko litzake. Eta ezain beste ezaugarri deigarriak edo. Horregatik pixkat ze ikasi dugu urte hauetan, zer funtzionatzen duen eta nun zentratu beharko litzaken aliantza Euskal Unibertsitatean inguruko berraliantza hori, Euskal Unibertsitate sistemari Euskal Herria epistemikoki indartzea dagokio. Nik uste horren inguruan familiak berriro bildu daitezke. Hemen puntu bat, Euskal Herrigintza epistemikoa oso modu zehatzean ulertzen dut, 21. mendeari aurre egiteko Euskal Unibertsitate sistemek Euskal Herria epistemikoki eta teknikoki ere indartzea, horrela Euskal Herria politikoki, sozialki eta ekonomikoki indartzen jarraitzeko. Eta epistemikoki indartu dio danean, epistemikoki erabiltzen dut, filosofian erabiltzen dugun bezala, Agus Arrietaren azken liburuan, episteme horrek bere baitan jasotzeitu, ez bakarrik zientziak, baita ere gizar zientziak, gizarte zientziak, arteak, filosofia eta bar, beraz, ezagutzaren bitartez indartu, zientzia ezagutzaren bitartez izan daiteke, baina baita ere modu zabalagoan jakintza gehiago aprobetxatuz, Eta horrela, behar dugu unibertsitate bat, datozen errealitate krisiei aurre egiteko errealitate zorua jarriko diguna. Eta horretan guztian Euskal Erakundeak eta eragile politikoak lagunduko, babestuko eta garatuko dituena. Bukatzen ari naiz? Uste demoraz ondo ni joala, orduan, pixkate aurrera begira edo ze norabidetan, eman norabide. Euskal Herrigintza epistemikoa bada Euskal Unibertsitatean zeregina, hori irudikatzea, erresago irudikatzeko edo hiru eremu bereiztu daitezke, komunitate akademikoa epistemikoki indartzea, gizarte zibila epistemikoki indartzea eta gobernantza epistemikoki indartzea. Eta hor ere bakoitza bereiztu daiteke, komunitate akademikoa, batez ere ikasleak, irakasleak eta ikerlariak, hausnarketa txiki bat, ikasleak, goi mailako ikasketak, nahiko zabala dira, nunbait euskal gizartean, 30 urtetik gorakoen artean, bitik batek ja goi mailako ikasketak dauzka. Eta horri euskera gehitzen balin badiogu, badirudi lansaria ertain eta altuko lan merkatura bidea erresten diela, goi mailako ikasketak izatea eta euskera izateak. Alor publikoan gehiago balio du euskerak, pribatuan igual gutxiago. Baina horrekin, nolabait ere, indartze epistemiko horrek ematen die Euskal Unibertsitate sistemako ikaslei sarbide bat. Eta hor, hausnarketa txiki bat, ze irauli behar da, Euskal Unibertsitatea euskerarekiko zeukan harremana, Euskal Unibertsitatea irudikatzen zen euskera salbatuko zuen edo euskera babestu edo gordeko zuen erakunde bat bezala, baina agian kontrakoa gertatzen ari da. Euskera gehiago egiten du gugatik, guk euskeragatik baino, ikusten danez. Eta hor, irauli behar da perspektiba hori edo gutxienez beste aldea ere ikusten hasi behar. Irakasleak jabetu eta ustiatu, daukagu Euskal Herriak edo dauka agian historian inoiz euki ez duen baliabide sorta bat eta komunidade zabal bat, eta horiek ustiatzeko Euskal Herrigintzan dabiltzatenak unibertsitatean sartu beharko lukete, eta gero hemen badago paradoja bat, euskerak laguntzen digu Euskal Unibertsitate sisteman sartzen, baina gero ja behin barruan gaudela, euskerak eta euskal gaiak eta Euskal Herrigintzak eta perspektiba horrek kalte egiten digu.
Eta orduan, paradoja horrekin ere amaitu beharko litzateke gutxienez ebaluazio sistemak eta aldatuta edo berrikusita edo, eta antzekoa gertatzen da ikerlariekin, Ikerketa gai estrategikoak aukeratzeakoan, kontutan izan beharko litzateke indartze epistemikoaren perspektibatik, ikertzaileek elikatu behar dituztela ezagutza bitartez, bai gizarte zibila eta bai gobernantzako erabakiguneak. Beraz, aukeratu behar dian ikerketa hildoak norabide horretan joan beharko lukete. Gizarte zibilarekin ezin du indartze epistemikoak edo ezin du bere komunitatean baitan gertatu, zabaldu behar du, eta hor kultura zientifiko bat zabaldu behar da, eta baita ere lan egin behar da herri antolatuarekin, gizarte eragileekin, besteak beste pedagogikoki ere gure ikasleentzat oso aberazgarria izan daitekeelako, merkatuaren logikatik aparte dauden dinamiketan aritzea, eta unibertsitatean sekula edukiko ez dituzten ikasketak jasoko dituztelako bertatik, Eta gero, gobernantza, hemen alorrez alorreko batzordeak eratzea gobernua aholkatzeko, gobernu erabakiak, guztioi afektatzei duten erabaki politikoiek nolabait epistemikoki zuzenenak izan daitezen. Eta hor badaude eredu batzuk. Estatu Batuetako eredua faka deitzen dena, 1000 batzorde baino gehiago dauzkate, bakoitza bere aurrekontuarekin, eta nor egon daitekeen ez da arbitrariedade politikoen arabera erabakitzen, edo unean uneko egoeren arabera erabakitzen, labin edo ikusi dugun bezala, baizik eta hor badago tradizio oso bat, 100 piko urtekoa, nor egon daiteken non, eta hor unibertsitateak zeresan handia dauka, eta ikerketak zeresan handia dauka. Eta gero, gizarte zibilarekin oso lotuta, gizarte zibilak askotan hartzen du, deliberazio demokratikoan edo parlamentuan lekurik ez daukatenen ahotsa. Basoek ezin dute bozkatu, beraz nork ordezkatzen ditu basoak eta basoen interesak deliberazio publikoan. Hor badago herri eragileak, ekologista, baina nola iristen da hori. Hor zientzialariak askotan hartze dute ahots hori, eta hori ere sistematizatu beharko zen. Antxoaren ordezkari, nork esaten du antxoaren interesak zeintzu dira. Hor zientziak objektu horiek ordezkaritza publikoara eramaten eta legitimatzen badauka zeresana. Eta nik uste horrekin utziko detela, besterik gabe laburtzeko lau herrigintza familia, Euskal Unibertsitatea, Euskal Herrigintzaile bezala, Euskal Herrigintza epistemiko bezala, eta besterik gabe, ideia nagusiak horiek dira. Eskerrik asko. Mila esker, hain ondo betetxagatik dute alde batetik, eta hain interesgarri izan den ekarpena dengatik, hain 5 minutu daukagu galderetarako, nik uste oso kokapen interesgarria egin dezula jardunaldi dako, baita UEU-den 50. urteko hausnarketarako ere, esan behar da gaurko hitzaldien edukia argitaratzeko, nola edo ala argitaratzeko asmoa daukagula, eta eztabaidatzeko espero ezagun beste foro batzuk eta edukiko ditugula, baina hori, 4-5 minututan galdera bat edo bi, galdera edo iritzia edo ekarpena, bi hitz eta mesedez labur. Ni botako dut, orduan, Euskal Unibertsitate konzeptua, orduan nik ulertzen dudanez, zakituta dugu, gutxienez plurala behar du, sistema behar du, nola hitz egiten dugunean, eta UEUn tokatzen zaigu, eta, Inesek berak, UEUk Euskal Unibertsitatea eraiki nahi du
konzeptualki zude ustetan nola jokatu beharko genuke? Bueno, Inesei entzuten ari nintzaiola nire hitzaldia buruan, hor euren sorreran ja ikusten dira familia horien aliantzak. Nazionala izan behar du, euskeraz izan behar du, baina hezkuntza ondasun bada, baina herrikoia da, eta hor euren oinarrian, 73an ja hor badaude elementu guztiak jasota, ezta? Bueno, pues hori naturalki eman izan da, eta nire ustez, bueno, pues horri tiratzea da. Eta zer da aldatu dana edo aldatuko dana edo? Bueno, pues nire ustez, bueno, Euskal Unibertsitatea irudikatzea arkitektonikoki eraikin bat bezala hasieratik, bueno, hiri nagusiko, no, kale nagusienean eraikin nobleenean jasoko duen Euskal Unibertsitate hori euskeraz izango dela hasieratik eta euskera hutsez eta bar, iruditegi hori, nik uste proposamen hori, bueno, pues momentu hontan ez da bideragarria, ez legalki, ez baldintza politikoen arabera, ez ikusita unibertsitate sistema nola egonkortu dan, eta ikusita akademian gauden aktoreak eta bar, bueno, pues diskursotik ere erori dala eta bar. Beraz, hori erortzen danean, zein da alternatiba. Eta orduan alternatiba da, bueno, pues Euskal Herrigintza epistemikoaren norabidetik ustiatu, okupatu, jabetu, gureganatu Euskal Unibertsitate sistema bere konplexutasun osoan, eta hor euskerak eta epistemeak, epistemearen lurraldeek bat egite duten nodo hile guztiak artikulatu, aprobetxatu eta jarri nola baite Euskal Herrigintzaren norabidean, dauzkagun baliabide guzti hori edanak. Hori da, txipaldaketa proposatzen detena. Azkena. Bueno, zorionak, azela nahi. Eta batzuk bat prozedizio ordea, eta, bueno, gauza asko gustatu zaizki, objektuen ordezkaritza publikoaren atila gustatu zaizki, hori nola egituratu izan da galderetako bat. Baina galdetu nahi dunaztan, aipatu dezu eta gero egitu da, kristona egitzaizula mundago unibertsitatea egin nuen ez da, lorten hori. Dekuan egotea, eta bukaerako honetan ja horrela begirako horretan, hori, ingurik usten dezuzu gehiago, komunitate akademikoan txarro, edo gobernantzaren alorrean egongo litzateke? Zein? Mundago unibertsitatearen rola, ingurik usten dezu gehiago, komunitate akademikoan edo gobernantzaren? Nik uste guztiak egon behar dutela guztietan. Eta ekarpenak izan behar dula, unibertsitateak ulertu behar du bere burua, bere komunitatea, bere territorioan eta bere nolabaite erabakiguneetan. Eta hor guztian zabaltzea, azken finean, unibertsitateak baliabide gehiago behar ditu eta unibertsitatea zabaldu behar da, eta unibertsitatea beti oso goituta gaude merkatuari begirako unibertsitatea pentsatzen, baina nik uste 21. mendean aurre egiteko dauzkagun realitate krisi eta ez da oso urrutira joan behar, ezta? Behar dugu gobernuari oso lotutako unibertsitate bat. Erabaki politikoari oso lotutako unibertsitate bat. Orduan, toki guztietan ikusten. Eta objektuena, ez da nire ideia, batez hori landu duna da Bruno Latour, filosofoa. Filosofo, soziologo, antropologoa. Orduan, tira nahi badegu norabide horretatik, badago nondik tira. Bale, hemen utziko dugu, denbora neusten jun behar delako, mila esker eta...